da. Ikusten da eta nabaritzen da liburuan, ez ditu ja urte asko gaiaren inguruan bueltaka, eta ikusten da alde teorikoagoa izango du, eta hemen zure lanari dagozkion hainbat kontu bildu dituzu bai, testigantzak, psikologo lanetan, osasun mental perinatalean gogorra, ederra baina gogorra be bai. Bai, gogorra da. Elkarte bat sortu genuen, Julene Armendariz eta biok erroa elkartea, osasun mental perinatala zaintzeko, sustatzeko, eta hor ehunka emakumerekin egon ahal izan gara, familiarekin ere bai, eta ze zaila den, amatasuna norberak nahi duen bezala aurrera eramatea, eta hasten da haurdunalditik, amatasuna biologikoa denean, haurdunalditik, erditzetik, erdiondotik, hortik hasten da, hasten dira zailtasunak. Eta bai, horiek denak ikusti ditut, sentitu ditut, nire larruan ere bai, nire azalean ere bai, ama naiz, 10 urteko alaba bat dut, baina bai, egia da ikusi dudala hori guztia, sufrimendu hori, edertasun hori ere bai, ze baitera aldarrikatu nahi dut amatasuna gozamenetik, bizi daitekela, gozamenez bizi daitekela. Beti begiratzen diogu alde horretatik ez zaila eta zenbat traba, eta baina egin liteke, klaro baietz, baina behar duguna da aukera realak gozamenetik bizitzeko, eta berdin, kasu honetan erditze bat, indarkeria badago, baina goliteke gozamena handia. Baina behar ditugu aukera realak bizitzeko guk nahi dugun bezala. Orduan bizkat, bai testigantza horiek jaso ditut, 12 testigantza daude guztira, 9 emakumeren erditzeak agertzen dira, 3 erabat errespetatuak eta ederrak, Euskal Herriko ospitaletan hartatutakoak, eta bertze 6, indarkeria jasan dutenak eta erditze traumatikoak izan direnak. Eta daude bertze 3, azkeneko 3 profesionalenak, emagin bat, ginekologo bat eta psikiatra perinatal bat agertzen da, eta zuk errandu duzun bezala badu zati teorikoago bat, azaldu zer den indarkeria obstetrikoa, nondik datorren, osasunaren inguruko lan mardul bat erranen nuke, emakumearen sexualitatearen inguruko ere bai, nahiko osatua, lan handia. Argi geratu zaigu bai, hau talde lana izango dela, eta gogoeta eta gizarteari dagokion kontu bat bai, bazabiltzala ere, ez ditu, ausardia.horrekin, zeure izenarekin eta bizenarekin, sinatzen honelako liburuak, ez erelako edo norbez ezagutzen zaitugu, telebista botatzen faltan? Hemen nago zurekin, seinale baiet, bertena zentintzateke etorriko, hau konpainia ona da, eta hemen egon liteke lasai. Dinot, ezagune izan dabe bai, azkenien jartzen zabiltz, zeura letxue bai honetan. Bai, eta ez pentsa, gustora indut, nahi nun egin, niri gustatzen zait, dakidan hori, jasodudan hori, konpartitzea, eztabaidatzea, galderak planteatzea, aldarrikatzea noski eskubideak ere bai, giza eskubideak, baina egia da ere baduela bertzealde bat, niri eragiten dit, esposizioak eta borroka politikoak, eta orduan, hor nabil orain pixkat atxeden hartzen, gehiago biltzen, kobazulora sartzen, eta ez dakit aterako naizen berriro hainbertze kanpora, baina hemen gustora zurekin. Lagun honez inguratuta, eta etorriko da. Zure lagun bat, gehituko zaigu baten bat elkarrizketara? Bai, Nerea Laso etorriko da, Nerea lagun mina dut, eta azkeneko urtetan Xirimiri hezkuntza proiektuan eskola libre bada, Donostian dagoena, eta hor buru belarri gabiltza, sorreratik. Eta nahi dut berekin, solastu pixkat honen inguruan, ze hauniztan solastu gara indarkeria obstetrikoaz, baina ez indarkeria hortaz bakarrik, eta segi jendartetan bizi garen, eta baita umeekiko ze begirada dugun, ze begirada adultozentrikoa, orduan uste dut berak ekarpen polita ingo dula. Nazioartean ez dago adostasunik indarkeria obstetrikoa definitzeko orduan, eta ez da euskeria hori. Ez definitzeak ezinezkoa egiten baitu neurtzea. Ez ditu, sortze berri baten aldeko aldarria egingo dugu liburuan? Bai, uste dut badela ordua emakumeari entzuteko, erditu behar den emakumeari entzuteko, haurdun dagoenari,
Ez erdi ondoan dagoen emakume horri, eta bai, ikusteko nola sortzen ari garen pertsonak mundura, eta aldatzeko. Ari da aldatzen, azkeneko hamarkadetan, noski egin dira aurrera pauso handiak, baina aldatu behar du oraindik haunitzez gehiago. Gero, liburua eta apurtxuet, tituluari jarraituta indarkeria obstetrikorik gabea, sortze berri hori izatea, eta sartuko gara ia zer dan hori, azaltzen definizioa oraindik definitu gabe dagoelako, baina azkarin ez da izango bez amatasunari eta erditzari buruzko zeo zer, hau guztia datorrelako, dago, egongo da, hau guztia da historia, hau guztia da hasiera, hau guztia da amaiera, hau guztia da gizartea, dinot, dan hori dagokigun gai bat, baina oso aparte bizi dana, leku guztietan. Erabat, erranen nuke ikusezina dela. Erabat ikusezina. Eta azkenean liburuaren helburua bada hori, ez? Indarkeria hau ikusaraztea. Lehenengo gauza ikusin behar da. Indarkeria hori existitzen dela, zeukatu ere egiten da. Orain nahiko lasai solasten gara, edo, lasai, segun zetokitan, ez da? Baina indarkeria obstetrikoa erabili daiteke. Niko hain dela 10 urte idatzen nuenean gure erditzearen jabe, liburu hortan ez da behin ere agertzen terminoa. Dagoeneko entzuten zen, baina ni ez nintzen ausartu ere erabiltzera, pentsa. Eta orain aldiz, 10 urte geroago, hor dago tituluan bertan, ez? Baina zuk eran duzun bezala, hau da, klaro, ari gara sorreraz, ume baten jaiotzaz, eta aurdun dagoen emakume hortaz, baina nola atenditzen den erditze hori da, non bizigaren, edo zei jendartetan bizigaren horren isla. Orduan, ezin dugu pentsatu bizi baldin bagara gizarte jendarte violento batean eta patriarkal batean eta kapitalista batean, sistema sanitarioa hortik aparte dagoela, hori nola zergatik pentsatu behar dugu hori, aldrebes, gizarte honen, jendarte honen sistema guztiak, izan hezkuntza sistema, sistema sanitarioa, sistema familiarra, familia bera, zenbat violentzia egon daiteken familiaren barruan, bikote sistema hori, sistema judiziala, denek dute ikuspegi violento bat edo machista edo nahi den bezala deitu. Hala ere ez gogorra hitza. Badakit gogorra dela. Violentoa esaten badugu, edo menperatzaile badauzelako termino batzuk erabiltzen ditugunak eta ulertzen ditugunak, baina indarkeria hain da indartsua. Bai, badakit. Eta igual matizatu nahi nuke, ez? Baina ez diote erabiltzeari utziko. Baina matizatuko nuke, adibidez, osasun sisteman, eta badakit profesionalek horregatik diotela indartzeko erreparoa terminoa erabiltzeari, lotzen dutelako indarkeria hitza nahita eragindako indarkeria bat bezala. Eta ez da horrela, ilaski zuta biok eta hemen gaudenok ekipo guztiak erabiltzen dugu indarkeria, konturatu gabe, baina erabiltzen dugu, ezin dugu erran, edo pairatu dugu, ilaski, guk pairatu dugu indarkeria. Indarkeria egon badago, baina haunitzetan ez gara konturatzen erabiltzen dugunik. Zehaztapen batzuk bai, indarkeria zuzena ikusten dana izango zelako, batek min egiten badit fizikoki ikusten da, baina, klaro, egiturazkoa dana, sistemako edana, nire hitza errespetatzen ez danien, batek txarto tratatzen nahuenien, hori guztia onartuta daukaguna da, horri deitzen diozu indarkeria ere bai. Edo bertze soldata arrakala, edo kristalezko sabai hori ezin puskatzea, hori ere indarkeria da, noski baina azpian dago, eta ez dugu ikusten ondik datorren norke egiten duen, ez? Baina bai, osasun sisteman, badakit profesionalek horri diotela erreparo handia, ez? Nik ez dut nahita eragiten, badakit, eta hala da. Ez dute nahita eragiten, ez dute profesional guztiek erabiltzen, hori garbi utzi nahi nuke, eta ez dute nahita eragiten. Sistema bera da violentoa, edo dagoen antolaketa hori estrukturala, jerarkia bat sortzen duen antolaketa horrek baimentzen du ematea autoritarismo bat, profesionalek eurek erabakitzea emakumearen partez, ez informatzea emakumea, eskuartze pila bat egitea gorputz hortan makina bat balitz bezala, ematea zientziari datuei eta makinei eta botikei botere handiagoa emakumeak sentitzen duenari baino, tratatzea emakume guztiak modu berdinean agitz desberdinak garenean. Orduan, hori antolaketa horrek eta jerarkia horrek mediku jendeak duen botereak, naiz eta eurek konturatu ez, gurekiko, horrek baimentzen du violentzia bat erabiltza, indarkeria bat. Eurek ez konturatu eta gu bez. Eta gurez. Gu bez gaian oso sartuta gaudenok bez. Baina ilaski ez da erditzera duan emakumea ere. Jendarte guztiak onartzen du horrela erditu behar dela. Emakumea sufrituta.
autokatzen zait, nik erabaki dut ama izatea, edo erran iten digute, zer uste zenuen zela ama izatea? Episiotomia bat, ezin gero kakari eutxi, ezin pixari eutxi, hori da, ume bat izatea, ez, barkatu, ez da hori. Episiotomia pila bat saiestu litezke, esku hartzak egiten dira moduak sistematikoan, ez usteagatik emakumeari erabakitzen, mugitzen, hor dago antolaketa handi bat, ezta? Eta denek uste dugu hori dela erditzea. Horrela joan behar dudala erditzera, isilik, beraiek dakite, nik ez dakit, eta jendarte guztiak uste du hori dela ama izatea, sufritzea, egin bertzaizkigun esku hartze guztiak, agintzea bertze batzuek, botika pila bat erabiltzea, eta hori ditzen zaio indarkeria simbolikoa, erabat naturalizatua, justifikatuta dago botere harreman hori erabiltzea, bertze batek agintzea, gure onbeharrez, uste dugu gure onbeharrez hori justifikatuta dagoela, eta hori indarkeria simboliko bada, eta hori erauzteko ikusarazi bertzerik, ez dago bertze bide bat, ez zugeran duzu, indarkeria zuzena ikusten da, fisikoa edo psikologikoa kasu hontan, izan liteke patologizatzea fisiologia, medikazio gehiagizkoa erabiltzea, hori da indarkeria fisikoa, gero dago psikologikoa, informaziorik ez ematea, erabakitzen ez ustea, edo tratu deshumanizatzaile bat, irainak, mehatxuak, hori ere egon da, hori da ikusten duguna, baina azpian dago, indarkeria simboliko hori, erabat naturalizatua dagona, justifikatzen duena horrela tratatzea emakumea, eta struktural antolaketa bat, botere antolaketa bat, horrela tratatzeko. Eta hori da gehien kostatzen den aldatzea, ez da horri erreparatu beharko genioke. Bale, nik komendatuko dut liburua Dimekin Soy eta idazlea da Julia Navarro. Julia Navarro gustatzen zait pila bat nola idazten duen, eta bereziki historia hau da emakume batena, abentura pila bat pasatzen ditu, bukatzen du espia bezala, eta iruditzen zait oso ondo dola idatzia, eta baita kontatzen duen historiak iruditzen zait zoragarria. Asko gustatu zaiten, bada denbora irakurri nula. Gai asko hortik eta gero hitz egin gube bai, azkenien umea lehenesten dalako, gizarte honetan eta antolakuntzai buruz ari gara, eta amaren egoeraren aurretik eta bar, eta horrek guztia justifikatzen dut, hitz egingo dugu horri buruz. Oraindik obstetrikoa zer den ez dugulako esan. Egia da. Eta nik egia da hemen erreparatzen dio dela gehiago obstetriziari, eta hori da ordunaldi erditzea eta erdi ondoaz arduratzen den ginekologiaren alorra, baina indarkeria izanen litzateke gineko obstetrikoa, ez? Azkenean haurdun egon gabe ginekologora joaten garenean, eta denok pasatuko genuen egoera bortitzen bat, ez? Gure sexualitatea edo genitalak agerian daudela, bertze batek atea irekitzea ezagutzen ez dugun norbaitek, edo ginekologoak berak bere burua ez aurkeztea, eta guk jarri behar dugu gure intimidadea, gure genitalak agerian, eta ez hori bakarrikan, batzutan makinaria bat erabiltzen da, min eman dezakena, edo auskaloz esperientzia dudanik nire genitalekin. Hor ere dagoen indarkeria guztia ez da sartzen liburu hontan, ez zialako ematen, baina ez da bakarrik indarkeria obstetrikoa. Indarkeria gineko obstetrikoa zaritu beharko genuke. Eta berriro diot, ginekologoek badakit ez dutela nahita egiten, eurek ere indarkeria edo sistema honen barruan harrapatuta daude, eta badakit sufrimendu itzela dagola beraien artean ere, eurei ere eragiten dielako indarkeriak. Orduan, argigarria besteak beste, esan digazuna, orain hamarkada bat, hau existitu arren, ezin da aipatu bez, liburu bat eskaintzen badiogu honi, gaia mahai gainean dago, edo hasi da gertzen, edo hasi da gogoeta egiten horri buruz? Bai, hasi da, nik uste dut emakumei eskerrak, Euskal Herrian ere ez dago berariazko mugimendu antolatu bat, Espainiar estatuan eta estatu frantsesean bezala, erditze errespetatuen aldeko mugimendu bat, edo humanizatuen aldeko mugimendu bat, baina hasi dira hots zenbait ateratzen, ez? Adibidez hemen liburuan Saioa Balestena kazetariaren testigantza dago, eta berak medioetan bere kasua argitara eman zuen, nahi alkortaren kasua ere jaso dut, eta nahiak noski egin zuela publiko, gainera salatu egin zuen, eta Nazio Batuen erakundeak arrazoia eman dio, erran dio hemen Euskal Herrian indarkeria obstetrikoa erabili zutela bere kasuan, salatu du, nolabait Espainiar estatua eta Osakidetza bera. Ez da erantzun handirik egon, ez jendarte mailan, ez
osasun sistemak ere ez du erantzun handirik eman, baina bueno, hor dago bere kasua ere, ari gara, emakume euskaldunak ere gure kasuak ateratzen, uste dut hortik etorri dela aldaketa handi bat. Eusko Legebiltzarrean ere ari dira, badago dagoeneko legea ere, indarkeriaren kontra, emakumearen kontrako indarkeriaren lege barruan indarkeria obstetrikoa aipatzen da. Oraindik falta zaio lege horri garapen bat. Eta bereziki iruditzen zait, ez garela konturatzen, ze zaurgarri dagoen emakumea garai hontan, haurdunaldian, erditzean eta erdiondoan eta indarkeria horrek ze eragin izan dezaken, ez? Lehen aipatu dut indarkeria ginekologikoa, eta adibidez taktu batek edo bisita ginekologiko batek ze min suposa dezaken edo ze indarkeria egon daiteken hor. Baina ez da berdina, gubiok adibidez momentu honetan ez gaudela haurdun, emakume helduak, osasun mental gutxi gora berako batekin, ezta? Ginekologoaren konsultara joatea eta han egoera violento bat pasatzea. Badakigu hori integratzen, irakurtzen, akaso kontra egiten, noski haurdun dagoen emakume batek ere bai. Baina bere garunean eman den, eta psikologo bezala erran dezaket, eman den eraldaketa haurdun dagoenetik, umeak urte batzuk izan arte da, hain bertzekoa, eta kokatzen zaitu hain egoera indartsu bezain zaurgarrian, ez gara hortaz konturatzen, hori ere berriki, azkeneko urtetan neurozientziengatik ari gara ikasten, nola nerabezaroan ematen den bezain bertzeko aldaketa ematen dela emakumearen garunean haurdun gelditzen denean, horrek sor dezake egundoko trauma, haurdunaldi batean edo erditze batean gertatzen den indarkeriak. Eta hau da niretzat ari muturre importantenetako bat. Zergatik horrelako tratuak batzutan agiz zutila dena, izan daiteke era bat determinante emakume horren osasun mentalean eta bizitzan, harremanetan, orduan, saiestu albaldin bada. Zaindu behar da, ari gara denbora guztian erraten zaintza erdigunean, eta zaurgarrienak zaindu. Hitz egin dezagun nor diren zaurgarrienak, eta niretzat hemen bi kombinazio importante daude. Emakume bat haurdun, agitz zaurgarri, eta ume jaio berri bat. Nekez irudikatuko dugu pertsona zaurgarriago bat, jaio berri den ume bat baino. Ez baditugu bi kolektibo hauek edo zaintzen, ez badugu ikusten hau, ez dakit nora begirari gare. Mirena Gurmea beren ezurren erretura aukeratu dut, asko gustatu zitzaidan bere idazkera, apur bat modu esango nuke kaotikoan idatzitakoa, baina egia da ari batek lotzen duela eta osotasun bat ere baduela, eta asko gustatzen zait Mirena Gurren orokorrean bere idazteko forma eta dakarrena liburuetara. Besteak beste Odisea aipatuko nuke, aspaldidanik irakurri izan dudan liburua, eta literaturaren ardatzetako bat erakusten diguna. Bat beharren 3 aipatuko nituzke, ze trilogia bat da, ezta? Lehengoa Kafo, bigarrena Irene, eta hirugarrena Krisalira. Pako Aristik idatzitako trilogia bada, nik euskal filologia ikasten nintzen bitartean hasi nintzen Kaporekin, eta Krisaliraren azkenengo punturaino iruntzi egin nuen. Eta esan dezake horrek ireki zidala euskal literaturarako atea izan zela hori. Eta baita be euskal idazleetarako atea. Orduan hasi zen, Pako Aristi nire buruan oihartzun bat eukitzen, eta gerora zorionez ezagutu dut, eta plazera izan da lotzea, bere literatura, bere begirada, bere sortze prozesuak, eta bera ezagutzea. Eta nik Pakori hori nahi diote eskertu, niretzat literatura sartzeko ate izan zela. Maletak igo eta arnaska eseri zen Rosa. Txoferrak zeharka begiratu zuen emakume urduria. Bular puntak garbi nabari zitzaizkion blusazpian. Ez ditu zematari mutur dituen liburuak esan dugu, eta joaten magara puntatik punta, gai askorekin bat egiten dugu. Hezkuntzarekin egingo dugu orain bat, Nerearekin bat egingo dugu, Nerea lasase moduz. Ondo. Sirimiri hezkuntza proiektuan batera zabiltzate, zer da hori, noiztik, zertarako? Bira, Nerea eta biok gara lagunminak hasteko. Eta gero bai Sirimiri, eskola librean hor gaude, sorreratik,
hori nireak igual kontatuko du hobeki, ez? Baina egia da, niri importantea iruditzen zitzaidala nire hemen egotea nahi nuen, ze heldukeriaz maiz mintzatu gara biok, eta indarkeria obstetrikoan lehen aipatu dut, ez? Emakumea zaurgarri dago, baina umea ere bai, eta askotan umea ez dugu ikusi ere egiten, hor berak ze pairatzen duen, ez? Ze min eta ze sufrimendu egon liteken. Baina ez bakarrekan jaiotzen den momentuan, gizarte honetan ere heldukeria hundiz tratatzen ditugu, ez? Eta hori bai izan da nerea eta biok haunditzetan solastu gara horri buruz, xirimirin saiatzen gara bertzen modu batera tratatzen umeak, edo elkar, ez? Ume, heldu, zahar, gauden guztiak, ez? Eta... Ez da zer egin erreza, ez daukazu zer egin erreza, bez, dinot, nire badagolako aurreritzi asko gaiarekiko, aurreritzi asko gai honekiko hitz egiten egon garana, umeekiko, dinot, eta hortan guztian sartzen nahi, neuna izlako lehenengoa, desikasten nabilera une oro buruan daukadana, gai hauei buruz hitz egiten hasten garen nien. Claro, eta azkenen normala da, ez, estitxuko sonda saltzen zuen bezala, indarkeria obstetrikoa be oso ikusezina da, heldukeria ere, ez? Bizigea jendarte baten, helduak botere hori daukan, eta botere hori hartzen duen, aurrekiko, nerabekiko, zartzaron daudenekiko ere esango nuke, baina igual zentratuko gara gehiago aur eta nerabeetan, eta ikusezina da, eta gu heldu izanagatik ez du esan nahi, heldukerian gabiltzala une oro, baina bai eskatzen duela hausnarketa bat, ze privilegiotan heldu bezala ze privilegio ditugun, aurrak berak nola tratatzen ditugun, nondik ez orduan, aurre iritziak egotea, ez balin badugu hausnarketa hori egin jendarte bezala, erabat normala iruditzen zaitez. Orduan pixka gure proposamena bada hori, ez? Nola harremantzen gea umeekin, nola ikusten ditugu aurrak, ez? Heldukerian oinarrituta gauden hontan osoikoa da aurrak kontrolatu nahi izatea, azkenen denok ditugu behar batzuk asetzeko, bizitzako etapa ezberdinetan, aurrek badituzte noski guk bezalaxe behar batzuk asetzeko, zaintza bat behar dute, elkar zaintza bat, eta askotan hori erabiltzen da eskusa bezala, helduak erabakitzeko nola kontrolatu aurra hauek, ez daitezen hemendikan atera edo... Hausnarketa behar da, denbora behar da, eta esaten gabiltzena, sistemak eramaten gaituen abietatik kanpo egiteko ariketa bat da bai. Azkenen bada ariketa bat, pentsatzez aur batek zer behar duen, aur batek behar du ustez maitatua izan, akonpainamendu bat, gertukoa, askotan aipatzen dugu ez, jendarte honetan egiteari eta produkzioari ematen digu garrantzia handia, eta ez zergatik egoteari, bizitza bera bizitzeari, eta aur bat horrekin oso konektatuta dago. Bizitza zer danakin, egunerokotasuna bizitzeakin, emozionalidade guzti horrekin, aurrak oso hor daude gero, jendarteak berak eramate zaitu hortik deskonektatzera, produktibitatean jartzea orduan, aur batek ze behar du maitasuna handia, denbora, patxada, konektatzea berarekin emozionalki, eta harreman hortan behin aurra eta heldu harreman hortan jartzen den harreman sano baten, beste guztia etortzen da, eta oso modu Bai, eta bertze guztia erraten dugunean, erran nahi dugu ere ikasketa guztia, ez? Eta batzutan igual eman dezake horrela solasten garenean ez dagoela mugarik, ez dagoela araurik, ez da harreman horizontal bat dela, eta horizontala izan liteke, baina argi dago ez dagoela autoridade bat dagoela. Autoridadea heldua dela, baina ez dela autoritarismo batetik ari. Ez, zaintzeko heldua dago, umea berak zaintzen du, daude arau batzuk ez, xirimirin gure eskolan noski daudela arauak, baina ez dago derrigor, hori autoritarismo bat, ez, nik erraten dudalako, eta nik horrela antolatu dudalako, eta hau da ikasi behar duzuna orain eta hemen, baizik eta entzun da umea, bere interesak, bere ritmoak, bere nola bizitzen ari den momentu honetan egunerokotasuna, ez, hori dena entzun da, bai baten da ikasten, ez. Eta are gehi horri gehituko niok ez, galdetuz aurrak zer behar duen, ba ezkentzea, ez, ze askotan autonomia emango diegu, erabakitzeko eskubidea emango diegu, ezkenduta erresagoa da, ez? Ezkenduta noski bakoitzak bere adinen eta garapenaren arabera egin dezaken moduan. 2 urteko, 3 urteko aur batek noski adirazten dula eta gauzak oso garbi. Agian hitzez guk helduok edo aur batek beste urte adin batekin egingo duen bezala, ez? Horrek ez du esan nahi adirazten ez dunik. Orduan, ez dezagun hori kendu, gero iteko 10 urterekin tailer bat, autonomia emango diogu aurrei. Ezkenduta, erresagoa daukagu orduan,
bada zaila eta aldi beren bada erresa ere, ez? Ikuspuntuan nun jartzen denan arabera. Eta bera hor, hau aipatu duen ez ilaski, aur jaio berriekin ere gauza bera pasatzen da, ez? Orain dela ez hain bertze arte, pentsatzen zen umei jaio berriek ez zutela sentitzen, egiten zitzaizkien ebakuntzak anestesiarik gabe, baina ez naiz ari 1960 urtean oraindik anestesiarik gabe egiten zitzaizkien ebakuntzak umei. Eta objektu bezala tratatu solasten hasten ziren arte behintzat, ez? Hor ez dute memoriarik ere erraten da, ez? Ez dute memoriarik, ez dira gogoratuko. Eta ze gezurra den hori, ez da? Ze ez dute memoria kognitibo bat, baina badute memoria korporal emozional bat, eta gelditzen da gorputzean ikaragarri grabatuta, ez? Orduan, ze falta zaigu ume jaio berri bat ulertzeko? Ba hori, ikustea, entzutea, ulertzea umea, baina umea komunikatzen da, jaiotzen den momentutik, erranen nuke tripan dagoen momentutik komunikatzen dela. Baina behar duguna da gehiago beraien mintzaira ulertu eta entzun, eta horrela garapen osoan, ez? Donostiarra, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, eta azken aldian, zaintzaren, gizarte zerbitzuen eta elementu hauen guztien inguruan ikerketatxoak egiten dabilen pertsona bada Felix. Orain arte familiak modu nagusi batean, eta egia da erakunde sistema bat badaukagula, eta erakunde sistema horretan udalek, aldundiak eta jaurlaritzak pauso batzuk eman direla, baino oraindik gobernantza bateratuago bateruntz joan beharko genuke, beraz, nor gobernatzen du familiak, nor gobernatu beharko luke, haue guztiek elkarrekin. Zalantzari gabe, eta ezin dut besterik esan, zaintzarenak, noski etxe bizitzarenak eta enpleguarenak. Uste dut gazteen agenda importantea dela, eta gazteen agenda zaintzen ez balin badegu, gero nagusien agenda eta zaintza horretara dago lotua gehiago ezinezkoa izango dela. Beraz, zaintza bai, baina etxe bizitza eta enplegua ere bai. Karmele Jaioren maitasun kapitala irakurri nuen hegaldi batean, eta egia esateko malko txiki batekin bukatu nuen irakurketa, beraz, eztanda egin didan azkena, zalantzari gabe Karmelena. Bakarra ez, bi esaten utziko diazute, bat gaudentokian egonda Loiolako Inazio aipatuko dut, Gipuzkoar unibertsalena izan dalako, eta tira, bidetxo bat egin zuelako, eta bigarren Eleanor Roosevelt. Eleanor Roosevelti esker dauzkagulako gaur egun giza eskubideak, eta uste dut giza eskubideen bermea besteak beste, dala gaur egun gure ongizate estatuari zentu ematen diona. Beraz, hoie biak. Asko, batez ere luzatzekoa, eta nik esango nuke folio txuriaren aurrean jartzen zeranean, edo niri behintzat pasazaidana da, asko trabatzen naizela eta askota juten naizela, eta uste dut editoreak eman ziren aholkurik onena izan zela, Felix esaldi laburrak eta kontuan izan jendeak irakurri egin behar duela, beraz, arrisku hori ekiditea uste posible dela maila batean. Liburua idazten ari nintzen bitartean, egon nintzen zebia prestatzen baita ere. Eta nik askotan hanka sartzen nuen hitza zen artxipelagoa. Nik artxipielagoa idazten nuen eta konturatu nintzen, eta liburuari esker ikasi nuen euskaraz artxipelagoa esan behar dugula. Horrekin lotuta ez ditzu ze irakurketa ezberdinak egingo genituen gutako bakotxak. Eta portxubet, hasi aurretik egon gara hitz egiten, bakotxak azkenien bere posiziotik bizi duelako hau guztia be bai, gizon batek, dinot, erditzeko aukerarik ez daukana, emakume batek erditzu duena edo ez, umietan foku jartzen duenak edo ez. Nik ez duelako egin inoiz ariketa hori esate baterako. Nera ez moduzko irakurketa izan da, dinot, zuk daukasun jakintza horrekin eta zure begiekin, ze moduzko irakurketa izan da? Bai, niretzako liburu hau behaukitzen hemen Euskal Herrin eta euskeraz hitza ematea hon, indarkeria obstetrikoa zer da, eta guzti hori laburbiltza opari bada. Eta ariketa ez, bakoitza bere posiziotik ingo du, baino denok jaio gara. Ondorioz, denok ez dugu erdituko, baina denok jaio gara, ondorioz denokin daukazer ikusia honek, ez? Orduan, iruditzen zaidala liburu bat ematen duna, edo pertsona askok pentsatu ezaketena, aurdun dagon batentzako, gurasoa izan berria ematentzako dela, eta ez, eta nik uste importantea dela hori ulertzea denoi, denokin daukazer ikusia, orduan irakurketa zabal bat daiteke bakoitza bere posiziotik, eta lehen esaten genuna ez, aurrekin egunerokotasunen elkarbizitzen dugunok, ez dugunok elkarbizitzen, ze harremantzen geha denok. Gure artean harreman eta hortaz ari da. Orduan, niretzako
opari handi bat izan da liburu hau, prozesuaren nahiko gertutik bizi izan dut, bai idazten ari zanen, eta bai. Eta begira, nik ere pixka lotuta aipatu duzuenakin, eta zuk ilaskin galderan aipatzen zenun horrekin, ez? Zer desberdin igual egingo genuken gutako bakoitzak, ez? Hori igual gustatzen zait ere aldarrikatzea, ez? Erditzean errandudan bezala, emakume bakoitzak erabaki behar duela nola erditu. Ari garenean indarkeriarik gabeko edo zaintza erdigunean jartzen duen eszenario bati buruz, ez gara ari erditzeko modu konkretu bati buruz. Eta berdin, umeen zaintza edo umeekin harremantzeko moduei buruz. Hor nahasten garelako. Nik uste dut nahasten garela. Hor nahasten garelako. Eta, dinot, feminismo tipe hor, aurreiritzi batzuk baditugulako, lortu ditugun gauza guztiak lortuta, barriro behatzera pauso dotetan, iruditutzen zait bakoitzak fokua jarrita, esate baterako oso argigarria da, genero indarkeriatzat jotzen bazu, ez dudana pentsatu bez? Ja interesa egon daiteke hemen. Claro. Da beste begi batzukin irakurtzen zu. Ez talako ja amatasuna erditze. Bai, era bat, eta baina berdin umeekiko ikuspegia. Ikusten baldin badugu, feminismoak ikusten baldin baditugu ere, zaurgarritasun guztiak akonpainatzen, eta intersekzio guztiei begira gaur egunean, nola ez diogu begiratuko umei, ari baldin magara begira, bertze intersekzio guztiei. Nola ez diogu begiratuko, ez, umezaroari. Orduan, hori, egiteko modu hauniz daude, umearekin harremantzeko modu, bakoitzak dugun modu aberatsa da, aberasgarria izan behar du, batekin bertzearekin, baina beti kontutan hartuta errespetatuta ume hori eta bere beharrak, ume horren beharrak, eta bere izate biopsikosozial guztia. Ez bakarrik eskola batek ezin du begiratu bakarrik, ezin du eduki bakarrik helburu akademikoa edo kognitiboa. Bere izate biopsikosozial guztia, erditzen ari den emakumea bezala. Ez da makina bat, da pertsona bat sentitzen duena, bikotekide bat duena edo ez, famili bat duena edo ez, testuinguru sozioekonomiko konkretu bat duena. Berdin ume hori dator, familia konkretu batetik, egoera konkretu batetik, momentu bizipen konkretu batzuetatik, eta hori dena begiratu behar da, ez bakarrik akademia, ez bakarrik kurrikuluma. Kodatu daitez momentuetan Iruñan. 1974 gabonak dira, eta Franco da Espainiako buruzagi. Zu, 12 urteko mutil bat zara, eta zure lagun jakintxorekin zinera joatea maite duzu. Egun horietako batean, bertan mugizapi arroz bat aurkitzen duzue. Eta hartzen duzunean, sentipen araroak sentitzen dituzu. Zer egingo zenuke? Horixe da Iñigori gertatzen zaiona. Honen ondorioz, Iñigo eta Joakintxo mamuak, espiritualismoa eta elketak medio dituen abentura beldurgarri batean murgilduko dira. Nik liburu honekin asko disfrutatu dut. Batez ere, gai nagusia beldurrarekin lotuta dagoelako. Baina hala ere, idazleak fantasia oso modu polit batean integratu duelako. Beraz, misterioa, fantasia eta beldurra maite baduzu, edo abentura bat bizi nahi baduzu, hau da zure liburua. Ausartuko altzara? Behintzat gaia hausnartzeko. Kostatuko zaidalako niri, dinot, horra iristie, baina gaia hausnartzeko eta momentu baten esaten zube bai. Azkenien, badira aitzindari emakume hauek, bada aitzindari gai hau mai gainean jartzen duen edonor, azken urtietan gizarte aldatzen doa, gauza asko betzeko, gauza asko aldatzeko, baina badoa gizarte aldatzen be bai, eta badoa aldaketa horiek kasu honetan medikuntzara eta badagokion lekura iristen be bai, etorkizunari begira, hemen danon gauzak ez direlako izaten da, danon borroka txikiak dira, hau bada euretako bat, etorkizunera begira, dinot, ja, hasi dalako olatua badatorrelako? Bai, aipatzen ari gara bi sistema, ez? Jendarte honetako bi sistema, bat sanitarioa eta bertze hezkuntza sistema. Erronka handia daude. Gauza honitz egin dira, bai, baina oraindik haunitz falta da. Orduan nik igual, nahi baduzuzuk hezkuntza sistema edo aipatu nerea, baina nik osasun sisteman ari dagokionez uste dut hartu behar direla neurri politikoak,
bai giza baliabideak nola dauden ospitaletan, bai baliabide ekonomikoak, ikusi behar da orduan dauden emakumeak nola, ote duten sostengurik talde bezala, esan nahi dut, kontzientziatzeko, ahalduntzeko, akonpainamendu emozional bat egiteko, ote dagoen hori egitura bat hor antolatuta. Hor daude aldaketa batzuk, sistema publikotik iritsi behar diren aldaketa batzuk urgenteak, aldaketa politiko batzuk. Uste dut, aktivismotik ere hor dugula lehenengo emakumeari sinetsi beharra, hor badugu mitu baten falta, bizkat, erraten baldin badu indarkeria jasan duela eta traumatikoa izan dela, sinestu inbar diogu. Eta gehiago implikatu eta ikusi indarkeria dela, bertze indarkeria kasuak bezala hartu, aizpatasun bat, aliantzak, mediku jende eta emakumearen arteko aliantzak oso importanteak ere bai, hor badago bertze. Bere sexualitateari buruzari garala kontuan izan. Hori da, sexualitatearen garai bat da, haurdunaldia erditzea eta edoskitzea, menopausia eta hilerokoa diren bezala. Sexualitatea da, akto sexual bat da erditzea, ez dugu hori ulertzen horrela bainala da, orduan, bai hor badago bertze, bai, lege aldetik uste dut ere egin daitekela gehiago, batez ere ez zigor aldetik, baizik eta erreparazio aldetik, aitortza eta erreparazio aldetik, badaude hor erronka batzuk, bete beharrekoak, eta hezkuntzan ere badaude batzuk, ez? Bai, nik uste zuk esaten dezuna osasun sisteman, berdin aplikatu daitekela hezkuntza sisteman, hezkuntza sisteman daude pertsona zoragarrik, maitasuna handiz egunerokotasunen aurrekin harremantzen dianak, baina strukturak beak, ez? Ratioak, eskolak nola sortzen ditugun, nola ulertzen dugun, aurrekiko komunikazioa horrek denak badauka buelta bat emateko. Eta hezkuntza sisteman hainbeste zentratu gabe ere, proposamena bada denok hausnartu ezagun hontaz, ze aurren ongizatea ez dago bakarrik eskolen esku, denok harremantzen geha denekin, kalean, zineman, parkean, hondartzan, orduan, hasi gaitezen hortikan, ez? Heldu bezala nola ikusten eta aur bat, niretzako zer den aur bat, nola nahiet ulertu ere asko daukagula jasotzeko aurrengandik, ze hori ere badago ez ni heldu bezala nik erakutsiko diot bai edo ez, segun ez. Orduan nik igual hortikan esango nuke gehiago. Donestebe bizileku duen poetaren hausnarketa. Bere eguneroko bizitza hiritarretik oso hurbil duen landa eremuari begira sortua. Esperientzia zuzenetik hitzen alkimiaren bidez poesia bihurtua. Idazle argentinarrak gorroto eta mendekuei buruzko istorio hau western paisaien tankerako unibertso batean kokatu du. Kapitulu laburrez osatua den eleberri honetan, hasieratik somatzen da tragedia hurbil dela. Aminata eta Itxaso elkar ezagutzen ez duten bi gazte dira. Harik eta egun batean, haietako batek botila batean gordeta dagoen erregumezu bat aurkitzen duen arte. Indarkeriarik gabe sortuko bagina, eta gero maitasunez betetako beso batzuek hartuko bagintuzte, eta azkenik gure haurtzaro osoan gure beharrak beteko balira, haseko balituzte, beti ere errespetuzko harreman batzuen barruan, irudik aldezakezue nolakoa izanen litzateke gerora jendarte hori. Horixe nahi dut nik nire alabarentzat.